Antxonen historioa. Antxon lasai bizi zen urruneko mendi bateko baserri batean. Bisitak ez zituen gustuko, are gutxiago gogaikagarriak zirenak. Egun batean, untxiak eta oiloak bazkatzen ari zenean, bi ehiztari harroputz hurbildu zitzaizkion, eta horrela galdegin zioten. Erbi hori salduko al zeniguke? Ehizara joateko oso ongi etorkiguke. Ez ba, erantzun zien Antxonek elkarrizketa lehenbailen amaitutzat emateko intentzioarekin. Egia esan da azkarra, nire mandatuak egiteko erbiltzen baitudala. Saldu iezaiguzu diru asko ordaintzeko prest gaude eta Antxonek hori entzun zuenean erbia saltzea erabaki zuen. Azken finean, beraien guztiak garesti ordaindu behar zituztela pentsatu zuen. Modu horretan, Antxonek engainatu zituztela konturatzen zirenean ez zutela gehiago bueltatuko uste zuten. Ehiztariak pozik zeuden eta lehenengo egunean ehizara eman zuten. Erbiak korrikari eman eta ehiztariek ez zuten erbi hura gehiago ikusi alde egin zuen eta erbia faltatu eta ehiztariak berriz ere Antxonen gana joan ziren. Antxonek ehiztariari ikusi eta dirua bueltatzeko esatera etorriko zirela pentsatu zuen. Gutxi falta zitzaiona, Antxonek urre pixka bat bazuen eta baratzera joan zulo bat eta egin eta bertan sartu zuen. Ehiztariak iristear zeudenean lurra lantzen hasi zen eta lehenengo lurperatu zuen urre pixkanaka ateratzen hasi zen. Zer egiten duzu? Galdetu zien ehiztariek. Urrea biltzen ari naiz, erantzun zuen Antxonek. Urrea? Baratzera hau magikoa da? Ez, aitzurra da magikoa, horregatik berarekin lan egiten dudan aldiro urrea biltzen dut. Saldu iezaiguzu mesedez. Ezin dizuet saldu, esan dizuedan bezala berekin lan egiten dut. Saltzen badiguzu, diru asko emanen diguzu. Eta erbia bezala Antxonek aitzurra saldu egin ziren, haie gainetik kentzeko asmoz. Ehiztariak etxera joan bezain pronto lurra lantzen hasi zen, baina handik ez zen urrerik ateratzen. Ehiztariak haserretzen hasi ziren eta Antxoni merezi zuena ematea erabaki zuten. Bi alditan engainatu zituztelako. Antxonek ehiztari guratsuak berriz etxera etorriko zitzaizkio susmoa zeukan. Horregatik, hain bisitari aurre hartu eta bere astorari urrea eman zion jateko. Ehiztariak beregana heldu zirela ikusi zuen. Astoaren ipurdian ontzi bat jarri zuen eta astoak kaka egiten hasi zenean ontzia hartan jaso zuen. Baina zer egiten duzu, Antxon? Galdetu zuen harriturik. Astoaren kaka biltzen ari naiz, urrea bereizteko erantzun zuen Antxonek. Urrea? Astoak urrea egiten aldu kaka? Bai, nik ongi ematen diot jatera eta berak ordainetan urrea kaka egiten du. Bai, asto hori behar dugu, esan zuen ehiztari batek. Ezin dizuet saldu, Antxonek. Saltzen badiguzu, diru asko emanen dizugu, esan zuen beste ehiztariak. Eta berriz ere Antxonek engainatu eta astoa saldu zien.
Honikin nahikoa izango dute eta ez bueltatzeko. Pentsatxatu zuen Antxonek. Ehiztariak astoarekin etxera joan ziren eta ongi bazkatu zuten ondoren ontzia ipurdia aldean jarri eta itxaron egin zuten. Baina astoak ez zuen urrezko kakarik egin, kakaximaurra baizik. Ehiztariak asko haserretu ziren. Berriz ere engainatu egin digutu. Ito egin behar digu esan zuten ehiztariak. Antxonen etxera joan eta Antxon zaku batean sartu zuten. Sorbalda gainera bota eta errekako bidea hartu zuten, ehiztariekin Antxonekin. Errekako bidean ostatu bat zegoen, eta Antxon harrapatu izana ospatzeko asmoz ardo maso bat edaten gelditu ziren bertan. Zakua kalean utzi eta barrura sartu ziren. Orduan artzain bat iritsi zen eta zakua mugitzea zela ikusi zuen. Norbait aldago hor barruan? Galdegin zioen artzainak. Bai, Antxon naiz. Eta zer egiten duzu hor? Galdetu zuen berriz ere artzainak. Errege batek bere ondasunak nirekin partekatu nahi dituela bere jauregian bizitzearen alde. Baina nik ez dut nire etxera itzuli nahi. Nire tokian jarri nahiko zenuke? Bai, noski, esan zuen artzainak. Eta horrela izan zen Antxonek bere askatasuna lortu izana. Artzainaren artaldea bila joan zen artzaina zakuan sartu utziz. Ehiztariak ostatutik atera zirenean zubirantz abiatu ziren. Iritsi zirenean zakua uretara bota eta berriz herrirantz zetozenean Antxon artaldearekin ikusi zuten. Baina nola liteke hau? Oraintxe errekara bota zaitugu eta esan zuen ehiztari batek. Bai, izan ere handik nator bertan harrapatutako artalde honekin, erantzun zuen Antxonek. Ehiztariak zakua bota zuen tokira begiratu zuten. Eta zergatik mugitzen da zakua? Nor da zakutik ateratzen ari dena? Beste artzaina bat da ardirik hoberenak aurkitzen ari dena. Hortaz, artalde ederra sortzeko aukera daukat. Ehiztariak Antxoni sinetsi eta korrika joan ziren zubirantz, eta beren burua uretara bota zuten, artalde eder bat aurkitzeko nahian. Bitartean, lehena topatutako artzaina hurbildu zitzaion, blai-blai egina. Bere artaldea nahi zutela eta Antxonek eman zion. Zer herri dira horiek? Galdetu zien harrituta errekari begira. Apetak eman die bainu fresko bat hartu behar zutela. Bai jende arraroa, bai horixe. Hori esan eta baserrirantz abiatu zen Antxon. Luzaroan ehiztarien bisitarik ez zutela izango bazekien. Hotzeriak jota ibiliko ziren eta beraz lasai ederrean egoteko aukera izango zuen. Bere ohiko lasaitasunaz gozatzeko irrikan zegoen.